Hirugarren olimpiar jokoak izango ditu aurtengoak Maialen Txorraut tirauista lasarterrak. Loria hainbatetan ukitu du. Besteak beste 2011an munduko txapelketan eta 2012an Londresko jokoetan brontzezko domina eskuratu zuenean. Ordutik ama ere izan da. Lau urteren ondoren gogo biziz da Riorako. Urrezko domina du berriz ere jopuntuan. Lau urte dira periode olimpikoa, ez? Olimpiada da lau urtekoa. Baina lau, gehi aurreko lau, gehi aurreko lau, gehi aurreko lau. Ja urte asko dira goi mailan entrenatzen. Urte asko hobekuntza bilatzen. Eta bueno, orain oso gutxi azken lau urteotako entrenamendua horren emaitza, ez? Ateratzeko. Hemen kompetizionekin ebaluatzen zait. Hau da nere azterketa finala eta urduritasun asko, baina baita ere gogo asko, zer gertatuko den jakiteko. Gure kirola kirol olimpikoa da, kirol minoritarioa da, eta horrek ze ematen du joko olimpikoengatik ebaluatzea. Baitugu bide honetan, laburteko bide honetan beste kompetizio asko markatzen degunak ondo gauden edo gaizki dauden, eta horrekin zuek badakizuten ondo gauden edo gaizki dauden. Eta horren arabera, espektatiba batzuk sortzen ditugu medioetan eta bai afizioan, eta horra iristen gara jokutara. Bai, momentu enten ondo sentitzen naiz, indartxu sentitzen naiz, oso urte hona indet entrenamendu aldetikan, lesiorik ez, eta hoi, azkarra sentitu nahizela uretan, hori da ona, azkarra sentitu nahizela entrenamendutan. Egin dituten kompetizio gutxiak ere nahi kondoatea dira, hobeto ere atalitzitezken, beti atezaitezke gauzako beto, baina osonak izan dira, generalean. Ez lalo maiten dut, oso zaila da jakitea zegertatukoan, jakitea ondo jungoan gaizki jungo da, akatsakitea oso horreixa da. Akatsak ez dira gaizki egoteak atik fizikoki edo ondo egoteagatik, edo mentalki gaizki prestatu egoteagatik edo ondo egoteagatik. Urbizitan kompetitzen dugu, faktor externo asko daude, urak asko fluktuatzen du, eta oso zirkuitu oksigentea jartzen dizkigute. Oso horreixa da piraguarekin, gorputzarekin makil bat ikutzea, eta horre kompetizioa ja pikutara eraman dezake ez. Oso azkar jo nahi dugu, gure oberen emateko nahiko limitean goaz, eta kompetizioa aurrera ondo ateatzea zaila da, baina horretarako egia prestatzen. Barrioko kanala, aurreko joko olimpikotako kanalen desberdina pixka bat. Ez dauka azkeneko joko olimpikotako kanalek kriston desnibela zuten, oso potenteak zian, eta oraingo honek ez dauka haien desnibel hori. Desnibel txikiagoa dauka, aur asko izaten jarraitzen du, baina ez dauka indar bortitz hori. Baina aldi berean, nahiko obstakuloito jarri dituzte kanalean, iten duten olatu txiki asko egoteak, eta oso zaila dena piragua tokian jartzea, eta akatsik ez izatea. Segituan piragua pixkat gehiek irikitzen baizu, trajektoria jun egiten zaizu. Ja hiru aldiz egon gehan, eta jun gehan bakoitzan horrexago bilin naiz, eta azkeneko aldian oso sesio politakatea genituen aurrera. Ez da nire kanal guztokoena, baina berdin dit. Ni ez noa kanaletara esatea guztatzen zait, etzai guztatzen ez. Ni behietara adaptatu behar naiz. Niretzako ere gaina polita da naiz eta toki batean kostatu bertan ondo ibiltzea. Eta, pixkanaka, bere navegaziora adaptatu naiz, eta azkeneko aldin egon ginean entrenamendu politak, benetan politakatean ditu nahi. Ama eta piragusta izan nahi nun, horren gogoan euken, nire buruari edo kanpokoei erakusteko posible badela, egin dezakegula, eta gero eta gehiago baldin bagea, jota normalizatuagoa izango da egoera eta erretxeagoa denentzat. Jartzen digute normalean, goizean ordu bat, arratsalean ordu bat, beste estatu batzuekin astuta. Nire kasuan eskatu genuen goizean, egitea bi ordu jarraian, egin beharrean goizean ordu bat eta beste arratsaldean. Ze bestela egun guztian kanalean bota behar genuen, ez dago ezer, gehiago, kanala baizik, eta bestela nire alabakin ezin unegon ez da minutu bat bera ere egun guztian. Izango litzake hoteletik zazpitan atea eta txaldeko sei zazpitan boltatu. Eta ohitura handia daukatenez, bi ordu terdi uretan emateaz, nik goizean bi sesioak elkartzen ditun eta arratsaldean gimnasioa joaten nintzen. Etxeko lanak dira, orain arte indeten lana eta orain gehatzen zaite lana, eta nire ametsa irabaztea, ametsa. Obsesioa da urrezko domina.
bai, obsesio bada. Horregatik mugitzen naiz, horretik entrenatzen dut, eta horretik sartzen naiz alako enbroio batean. Londresen oso gertu honintzen urre hortatik, ez dakit hain gertu egongo naizen urre hortatik, baina espero dut baietz. Apostu hontan sartu naiz, ba, gertuago egon ahal izateko, ez? Gertuago egoteko posibilitatea egin baukat eta aurre hori ikutzeko eta hartzeko, ba, ba hobeto. Oso pozik nagoela Anderrekin, elkarrekin, gure hirugarren joko olimpikotara joango gehala, hirugarren jokoak lehenengoak berarekin, bigarrenak berarekin eta oraingo haueke bai beakin. Ander laugarren postua lortu zuen aurreko bi joko olimpikotan, gauza izugarria da hori. Eta, bueno, aurtengo bere jokutarako bidean erea baino gogorragoa izan da, berak Londresen etzun plaza lortu, etzan ondo jun Londreseko mundiala, eta bueno, aurretik gero 8 hilabete oso gogorra eduki zituen, 8 hilabete ba, Europeari behida, enun aukera bakarra zegoen plaza hori lortzeko, plaza bakarra, jetxera exigente oso batean, eta bueno, plaza lortu zuen, brontzezko domina Europako txapelketan, da bueno, hori eiteko oso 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 ondo egon behar da. Ez naiz kirolari askokin egon, baina bueno, hemen han egon eta bueltatu nintzenean, hemen kriston rebueloa zegoen, eta aurreko egunean han genuen ginen, eta guan dikan ez ginen ezertaz enteratu. Harrituta. Hori bai, familia eukin nahi duneten entzako oso gai garrantzitsua da, oso gauza serioa da, eta honek ez du esan nahi gauza serioa ez denik. Hori bai, desberdina da, nin eretzako arriskoa ikusten dudanez, baina familia eukin nahi duten entzat eta aurdun dauden emakume entzat, ba, egia da oso gai serioa dela. Hori ere azpimarratu behar da. Ez dakit zemagertatzaite, baina datorren urtean munduko txapelketa pon da, zion entrenatzen dugu gehien, eta gero pon. Orduan mundial bada, ba, bertan egon behar naizena, gaina Frantzian kriston antolako eta egoten da, eta bueno, kriston kompetizioa prestatzen ari dira. Orduan, pon, egon behar naiz. Eta 2019an, urte preolimpikoan munduko txapelketa Lasau Durrielen nik entrenatzen dudan herrian, eta nire alaba hangoa da, han jaiotakoa, eta han bizi naiz momentu honetan, eta munduko txapelketa horri ere ezin diot ez esan. Nire ustez zaila dena da, egunero entrenamendutan zure hoberena ematea. Konzentratuta egotea hobekuntza baten bila. Ez da erresa egunero goiz arratsalde entrenamenduetan, ez da entrenatzeagatik. Da entrenatzea ba, erronka bati aurre egiteko prestatzen, ez? Egunero hobekuntza bilatzen. Eta hori da zaila dena, nire ustez.